hauek diskutatuko zituzten nonbaiten eta hasingo gea. Lehenengo ariketa puntua jarriko diogu eta erantzun inmerko diote. Euskal Herritik kanpo biziko bazina, sentituko nukenik nahi eta ezina, alare bihotzetik eiken dizuzina, saiauko nintzek eienan zerbait duina. Urrengo ariketa, Asierrentzako hitz bat jarriko dugu eta gehienez 10reko hundian bertsoa osatu beharko du. Asier, zuretzako hitza elkartasuna da. Elkartasuna. Nere etxean baneukan nik iztegitxo bat apala, gogoratzen dut bere izena, iztegi 2000 zala. Garren horrian esplikatzen dun bezala, euskeraz elkartasuna dana, erderaz union badala. Euskeraz elkartasuna dana, erderaz union badala. Antxoni, gaia jarriko diogu, eta nahi duen doinu eta neurrian, bertso bat bota beharko du. Antxon, zuretzako gaia, zuk eta zure familiak, Saharar kanpamenduetan bizi duten egoera ikusirik, bertako aur bat zuekin bizitzera ekartzeko erabakia hartu zenuten. Bi hilabete pasa ondoren, gaur bere herrira bueltatzeko ordua iritsi zaio. Zuk eta zure familiak Saharar kanpamenduetan bizi duten egoera ikusirik, bertako aur bat zuekin bizitzera ekartzeko erabakia hartu zenuten. Bi hilabete pasa ondoren gaur bere herrira bueltatzeko ordua iritsi zaio. Zatiz beteta dago, nunbait Sahara urrunan, Espainiak eta gero Marokok ukatuz askatasuna. Irribarretxu etorri zinen, argituz gure iluna,
behingoz praktikan jarri genezan guztiok elkartasuna. Hilabetae hauetan zehar ikasi dugu laguna, basamortua dela guk lehen mundu honetan deguna, mundu honetan deguna.